Izenez gero merezi luke, izatearen mugagabean. Eskoriatzarrak berbetan proiektuaren oinarrizko protagonistak dira guztiak ere. Ahozko ondarea, gure herriko historia eta herri hizkerak jaso eta bultzatzeko Eskoriatzako udalak 2002an abian jarritako proiektuaren funtsezko protagonistak. Lan honen hasieran gure helburua euskalkixea jasotia zan. Bertan pertsona nausixek erabiltze itxuen joskerak, esamoldiek, antzinako jokuek, lanbidiek, holako danak jasota geraketia lehenbailehen. Hori izan zan gure hasierako helburua. Lanak aurrera egin dauen heinean konturatu gara horrez gain geratu jakula bestelako altxorra. Eta da herri baten historia, herritarrek eurak kontautako hitzetan, herritarrek edukitako bizipenetatik jaso dugu gure historia kolektiboa. Eta momentu hontan, hori altxor bada, ez? Historia kolektiboaren eta hizkeraren ikuspegi zoragarri hori eukitzia, demasako altxorra da. Euskaldunoi ahozko transmisioaren bitartez iritsi zaigu gure aurrekoen ondarea. Gure herriaren oroimen kolektiboa. Adineko herritarren testigantzek sekulako garrantzia dute. Eta horrexegaitik du balio handia egitasmoak. Sarri pasetan da, udal baten lana baloratzeko momentuen, espaloiak ze itxurakin dauzen baloretan dauela, edo aparkalekurik dauen, edo kiroldegixek ze funtzionamentu dauken, edo halako gauzei erreparetan dotzau udal baten balixua aztertzen dugunien, eta nik pertsonalki uste dut, lan hau demasako lan ederra dala, udal batek in leikien lanik ederrenetarikoa dala, eta da herrixen mende oso baten ikuspegisa eduki dauien pertsonai galdetu euren bizipenen barri. Eta bizipen horreik jasota, geraketan jaku Eskoriatzako historia jasota. Eta nik uste dut horrek ez daukela prezioik. Eskoriatzako udalak 3 bekadun kontratatu zituen 2002an proiektua egiteko. Eta 2004an Badiardugu elkarteak hartu zuen lanaren ardura. Itziar Alberdi eibartarrak egin zituen elkarrizketak. Ni bertakoa ez naiz, orduan, deitzen dozu eta bai, udaletxean proiektu hau etxean nahi dabe, eta kontatzen dozu, pixka bat proiektua zer da, baina telefonotik ez da erraza izaten, jente nausixa da. Eta, nik pentsatzen dut, oso jente gitxik esan dabela ezetz, eta halako kasuetan izan da, edo gaixotasunen bat darela, halako tartean, edo halako, baina bestela oso harrera ona, niretako oso aberasgarria izan da, bai alderdi personalean eta bai profesionalean. 24 elkarrizketa egin dira Eskoriatzan, lanbide ezberdinetan ibilitako pertsonei, baserrian zein kalean bizi direnei, herriko gizon eta emakumeei. Eta gaiak ere askotarikoak izan dira. Kasu batzutan, behar bada egun batekin nahikoa da kasu, baina beste batzutan konturatzen zara, hiztun, oso interesgarria dela, beste berri zoiaz, eta azkenean grabazio ordu dexente pilatzen dira. Guzti hori datu base batian, sartuta, horretarako expresamente egindako datu base batian, horrek gero, baliatzezko, bilaketa pila bat eitzeko aukeria emotezko, ez? Eta orduan oin, interneten ikusi leikian, fonoteka honetan, bihar bada guzti hori ikusi etxena, ez? Zuke berba bat sartu ezkero, segidan topatzetzu pasartia, hiztuna, eta guzti hori da, pixkat kodifikazio horrek, emotezkoan, aukeria. Honako hauek dira dokumentuak batzen dituen pasarte interesgarrienetako batzuk. Gazte-gaztien izenetik ez nuen josten, koltxoiek. Amak zabaldute fituzten hola, dana ondo, ondo, eta txikine, oin bezala zon dixet, orduan txikine, claro. Baina afan bat, josten, izate zan orraz luze bat. Da zintak. Gerra ostian, gerra ostien ondo. Ondo. Hemen bizi bizi. Ondo bai, gerra ostien. Gerra ostien, bai. Ni gauza ni. Gauza ni ondo. Zelako gozie. Ah, bueno. Ni manegeta ez gozienik, eh? Anda, zu manego gehiago zeu. Gerra ostien, zuen bizitzi ni etorri zenean, ez permiso bat ez etorri zen. Eta gauzak ez ziren entregaute eitzen kalera. Sí, sí, esango dut. Ni zu bizi ez da ni ez da, ni ez zaharrena. Patati entregatu dago, orduan ni egongo da. Sí, entregaute zen da. Hemen andrak eta, taberna, eta, osea, pentsau ez, osea, bi andra tabernara, sekula bez. Gaizki ikusitxe edo? Eh? Gaizki ikusitxe zegoen? Esan, ama, ez dakit den. Nire ama segurutik gizonakin tabernan ez da sekula egongo. Gizona bai, gizona taberna joaten ziren orduan bai. Zenbat urte hasi zitzen eskola? Ni sei azo, ez da. Hasi zitzena? Ni be bai. Da sei ez da gero maestru bezalako izaten no? Maestrua... Maestru ala maestria? Maestria. Maestria egiten zegoen. Guk en cambio, maestrua. Da, gogorra, eh? Bai, eh? Beti bez aplasteko ona. <laughs> Jesus, bai, eh? Bai. Bai. Egia esan, Orduan lehenago da. Bai, hori aukerra erakusten begona zan, baina ni baten markaute be bai, eh? Bai, eh? Joan nizunan, eta bezinak eta ni zer pasau jatzu Maritxute, zer pasau jatzu, jauzi. 20. mende osoaren ikuspegia ematen diguten berbaldiak dira Eskoriatzarrak berbetan proiektuan jasotakoak. Senideentzat balio handiko dokumentua da. Niretako kontu asko izen die, ba, jakinekuek, ez? Urai, ba hori, 11 alditxan entzundako pasartiak eta holan, baina ba, ilusioa handixa, ba, barriro entzutie, eta ba, batez be, bueno, aitonai be bai, baina aitonai, ba, baserrixen be egoten gare berakin, ez da, baina amandri entzutie be baitxa, eta ba hori, ba, euren ezkontzako kontuek, ba, zelan ezkondu zien, aitona zela ekarri zituen, ba, egur diruekin, erositako muebliek, ba, Gasteizetik, eta bueno, holako gauzak. Eta gero, ba, euren, baserrixen eukien, ba, lanbidien gainien dolan, ba, bebaitxa, ez? Ba, kontu asko, ba, guk ez ditugunak ezagutu, eta ba, jaso ahal gauena, lanbide horrein barri, ba, azkenien, ba, euran bitxartez, ez? Eta ba, bai, izen da pozgarrixe izen da. Etortze jau gogora apur bat, ba, bi gauza, ez? Batetik altxor badala, ba, bueno, etorkizunerako hor bilduta geratzen dan, bueno, ba, gauza aberats bategaitxik, ez? Eta bestetik, familia aldetik ikusita, ba, pixkat, bueno, ba, nire aitona amonak hor parte hartzia, ba, bueno, hunkigarrixa da, eta egiz esan, bueno, ba, pozten naz, eta altxor horretara, ba, beraiek apur bat euren, urre apurra aporto dauielako, ez da? Eta, bueno, seguru nau eurak imaginau ez dauiela ingo, ba, aporto daubien horrekin, edo orain dela urte batzuekin ziren elkarrizketa horretatik, ba, zer lan indan, eta lan horrek zelako baloria daukan. Ze azkenian, bueno, alde batetik teknologia modernoa hau ez dabilako inondik kontrolatzen eta eurentzako guzti hau hor interneten sartuta egotia, eta hori ba, oso zaila da ulertzia, ez? Eta bestalde batetik, ba, bueno, eurentzako bizimodu arrunta izan dana, egunerokotasuna izan dana, ba, ez daue ulertzen gero gu edo, bueno, atzetik gatozen belaunaldi honek, ba, zelan gazen horren interesauta, ez? Esaten da, bueno, baina hori holaxe zan, normala zan, oin hobeto bizi zare. Holako gauzak ateratzen dituzte, ba, apur bat galdetzen dutzaunean, ba, bueno, eta zuei ze eitxe zauen, eta holan, ez? Eta orduan, ba, eurak imaginau ez dau egingo, baina benetan aportu dauiena, ba, oso positiboa da. Adituen esanetan ere, gure euskalkiaren eta hizkeraren bizi iraupena ziurtatzen laguntzen dute horrelako egitasmoek. Orain arte eduki dugu konplejo bat, pentsatzen genuen, ba, gure euskeria txarra zala, euskera ona beti esaten zen Tolosaldekoa ero zala, ezta? Eta gero batua zala. Eta orain hasi gara konturatzen, bai, batua ondo dago, beharrezkoa da, baina guk geure euskeria be erabili behar dugu, ba, geure jardunetan, geure herrixan, geure eskualdian, geure buruetan. Euskera batu berbera sartu zen Laguardian, edo Fustiñanan, edo Lesakan, edo Azpeitian, edo Eskoriatzan. Ez dan bertako euskeria, bueno, euskera herri euskalduna zan edo erdalduna zan, ez zan kontuan hartu, eta euskalkixa bez. Eta orduan pentsatzen dut honek gauzok, ba, interesantia diala. Hor mila gai, jorratzen dira. Linua, Kubako gerra, kantuak, etxeko gorabeherak, ez dakit, niretako da oso oso dokumentu interesgarria, oso. Ni behintzat badukate erabiltzeko asmoa. Gure sustraiak arakatzen aritzen gara asignatura baten eta hor pentsatzen dut honek, badaukala toki garrantzitsu bat gainera. Gaika agertzen da antolatuta informazio guztia, iSlarika be bai, herrika be bai, ze bueno, gu Eskoriatzari buruz hitz egiten ari gara, baina bailarako beste hainbat herrietako testigantza daude, eta nagusien, ez dakit, lekukotasun hori erabili behar du, hori garbi dago. Herritarren eskura jarriko du Eskoriatzako udalak materiala. Ahozko artxiboa edonork erabil dezake. Datu base aberats, dinamiko eta erabilterreza da. Eternitatea litzateke une hori, eternitatea litzateke une hori. Une batez geldi banintzi.